1969 eta 1979ko ekainaren 3an, egitasmo nuklearren aurkako taldeen bilgune bihurtu zen Tutera. Festa giroan hasitako eguna, tragedian bukatu zen ordea. Egun hartan, Jose Martínez Salas Guardia Zibilak, Gladys del Estal Donostiako militante ekologista hil zuen, tiroz. Egun mugimendu antinuklearren ikurretakoa da del Estal. Joan Mari Beldarrain eguzki talde ekologistako kidea, Gladys hil zuten egunean, ez zen Tuteran. Baina ederki gogoratzen ditu borroka antinuklearra pilpilean zegoen garai haiek. Garai hartan, orain dela 30 urte eta gehiago, borroka handi bat eta luze bat zegoen nolabait zentral nuklearren aurka. Eraiki nahi zuten zentral nuklearren aurka. Euskal Herria zen nolabait eredu bat borroka antinuklearrean. Lau ziren proiektuak, Lemoizkoa, ezagunena, eta gero bat zeuden beste batzuk, bai Deban, Izpasterren, eta baita ere bat bertan Tuteran. Horregatik, konbokatoria bat egin zan, Europa mailan zan, eta Euskal Herrian erabaki zan Tuteran egitea. Beldarrainen arabera, Gladys gogotsu joan zen Tuterara, ilusioz gainezka. Gladys ezen bakarrik nolabait juntzen persona bat, bea ere arduratu zan, hemen, egia auzoan, autobusak antolatzen area joateko. Polizi ugari zegoenan inguruan, baita ere Guardia Zibilak gerturatu ziren, jendea nolabait inguratu zuen eta ekitaldia bukatu behar zala, debekatuta zegoela ia hortik aurrera. Jendeak eta Gladys ere barnean edo bertan protestatzeko formula modu bakarra lurrean errepidean esiri izan. Guardia Zibilak bertaratu inguratu ziren eta ziren pertsona batzuk kolpatzen. Gehienak, logikoa zen moduan, korrikari ekin zioten, eta Gladys eta bakan batzu gelditu jarritu ziren lurren eserita, era baketsuan protestatzen, eta orduan Guardia Zibil batek bertaratu zen beragana, eta metraileta batekin, Z-70 batekin, kolpatu zion eta tiro bat jo zion buruan atzekaldean. Kotxean zera matela Tuterako ospitalera, hilik ailegatu zen ospitalera. Ondorengo egunetan mugimendu handia izan zen Euskal Herrian, saminduta jendeak kaleak hartu zituen hilketa salatzeko. Gladysen hilketaren notizia berehala zabaldu zen Euskal Herrira, eta gau horretan bertan, hemen egian auzoan, lehenengo manifestazio egon zen, eta hortik aurrera prestatu zen nolabaiteko borroka egunak. Urrengo egunean Euskal Herrian greba eguna izan zen, greba oso erabatekoa, eta kontuta hartu behar zen Gladys nolabait hiritar xume bazala, kontutan hartu behar da ere bai emakume bazala. 1981ko abenduaren 14an hasi zen Martínez Salas Guardia Zibilaren aurkako epaiketa, eta 18 hilabeteko kartzela zigorra jarri zioten. Eguzki talde ekologistak urte asko daramatza Gladys oroitzen. Beldarrainen ustez, indar polizialen biktima izan zen, baina ez zuen biktima guztiek merezi duten omenaldirik jaso. Ez dugu ahaztu nahi, Gladys violentziaren edo bortxakeriaren biktima bat izan dela. Kasu honetan zehazki poliziaren violentziaren hildako bat izan da. Eta hori, orain arte zoritxarrez izan dira bigarren edo hirugarren mailako biktimak, ezta? Garai hartan bezala, gaur egun, borroka nolabait antinuklearra, gaurkotasuna duela. Zoritxarrez, lortu genuen alde batetikan Euskal Herrian zentral nuklearrik ez egotea, Gladysen borrokari esker eta beste batzuen borrokari esker hori lortu genuen, baina zoritxarrez ez dugu lortu zentral nuklear guztien nolabaiteko desagerpena. Horra daukagu Garoñaren arazoa, eta nolabait guk Gladys oroitzean baita ere nolabait jarraitzen dugu bere borroka. Eta guk ziur gaude, Gladys hilik ez baldin bazuten, gaur egun ere gurekin egongo zala Garoñaren kontrako borroka horretan duari gabe. Gladysen heriotzaren 30. urte urrena dela eta, garai hartako argazkiekin osatutako erakusketa dago ikusgai Donostian. Egia auzoko kulturretxean, hilaren 15 arte.